Nolakoa da, autista den seme baten ama izatea? Bueno, zaila. Normalian ja ama izatea zaila da. Bai. Eta, Oaintxe zatoz bai, haurtzaindegitik, bai, eta goiza ere mugitua izan da. bai asko, bai asko. Zaila da, eta ja autismoa baldin badauka, zailagoa. Nolako aurra da Patrik? Bueno, eske da pizkat kaos. Eske dauka danetik, ezin dut esan lasaia da, eta ezin dut esan mugitsua da. Ze gauza bisak dauzka, de un extremo a otro pasatzen da, bai. Ez dauka tartekoik. Ze momentutan, esan zenuten onaino, Patrikek zer deukan begiratu behar dugu? Ni izan itzan, bai. Ze ni naiz oso, fijau itxen nahi danan. Eta ni adibidez, goizan, baina 6 hilabetekin nik esaten neban, nume hau ez doia bestien erritmora. Ez zeban asko begiratzen begisetara adibidez, eta hori txikitsua zala baina. Ituak, dagozen markautako ituak umientzako berandu zoian. Ez neuan lasai. Ez neuan lasai, amak esaten zoztan, zizure modukua da, zuelan zinen bebai. Eta, klaro, baina horrek ez zeban esan nahi umia normaltasun barruan zeuala. Patrik eta txikitako zu oso ezberdinak ziren? Ez asko. Ez asko. Bai egisa esan nintzen isilagoa, baina segurazki, neskan naizelako, bera ez da isiltzen gauzak, eta, Zergatik diozu neska naizelako? Neskak gizartian daukogu presio gehiago. Enkajau behar dugu, ez enkajatzen ja, edo zer gauza gaitxik. Gutxiago uzten zaie pasatzen. Bai. Eta hori presio asko da guretzak orduan, askotan gu isildu itxenga, disimulagoen behar izaten dugu gure izaera, gure rasgoak dana. Ze izan behar gara bestien modukoa. Baina, jendiak pentsatzen zeban normalan itzala, sentidu hortan, bai. Ze ez neban erakusten ez, ez nekixen bez, ni zelakoa naizen. Patrikek dauka abantaia, badakila zelakoa dan, bere gurasuak eta bere familia badakigu zelakoa dan, irakasliak, lagunak, orduan badakize gutxi gora bera, konportatzen bada horrela, zehose bihar dabelako da, edo beharrak dauzkala. Eta zu momentu horretan diagnostiko horrekin identifikata sentitzen zara? Hasi nintzen investigatzen. Zelan zan Patrikek zeukana, ze laguntzean nahi notzan. Hasi nintzen begiratzen interneten gehien bat, eta irakurren eban gauza guztisekin, horko gauzekin sentitu nintzen identifikauta, bai. Zerk deitu zizun atentzioa? Ez dutela begisetara begiratzen, sekostau itxen jat. Baina niri begiratzen didazu, denpora guztian begiratzen didazu begietara. Ez, nago begiratzen zure marra. Marraztuta. Bai. Dagoz estrategiak, bai. Baina, hortan, edo nire sentimenduak be zaila itxen jatela interpretatzia, lehen geixau. Zara eta, daukat be bai hipertsentsibilitate batzuk, eta hori dana irakurrita, joan nintzen Patriken psikologoan gana, eta esan dutzen, uste dut, nik be bai eukileke dutela. Eta esan sostan, bai zehose konturatu naiz. Bai. Bai. Zu desire beti desberdin sentitu zara? Bai, beti danik, beti. Beti, gainera, desberdin izatea gaitxik bulina jaso dut, ze herri txiki batekoa naiz, eta, badakizu. Saio honetan, kamera aurrean eseri zareten guztiek, kontatu diguzue, txikitan jasarpenan biktima izan zinetela. Bulin asko sufridu izan dut, psikologikoa eta fizikua. Hori, segurazki diferentia ginalako eta nire semia be, 7 urterekin jasatzen dago. Autismoa diagnostikatzeko azterketak mutiletan dauz basauta. Eta ez ga igualak. Obviamente, ez dugu berdin erakusten, ez ga berdin jokatzen. Eta hortan basauta egonda oso zaila da naiz eta neska bati azterketain diagnostikoa ateratzea. Baina niri esan sosten,
nire esterketan, eta esan zozten, jo, normalian neskek ez debe hainbeste informazio emoten. Mutilek bai. Claro, mutilek ez dauke hainbeste presiño bere izaera zelakoa dan. Leikediak aletik eta lurrera bota edo saltoka eta, bueno, sin más, ez? Baina neska batek eitzen badau ja, como, mesedez, kompostura, esto, lo otro. Baina, adibidez, ni beti eskutau izan naizela, diagnostikoa jaso nebanetik, gutxiago eskutatzen naiz. Ez da, lagatzen naiz, ni izaten, ze azkenian lagundu txendoztan eri horrek. Eta hori da injustu emakumeek gutxiago egiten dutena. Claro. Lagatu, haien burua izaten. Bai. Eta horrexegatik, diagnostikoen behar gutxiago, gehiago enkajatzen duzuelako, ez? Hori da, bai. Bai. Naiz eta autistak izan, modu batean edo bestean enkajatu, eta diagnostikoaren beharrik ez. Hori da, bai. Adibidez, segurazki nire amako lan ningo zegoen. Susmo hori daukazu. Hombre, bai. Ze amarekin ere identifikatuta sentitzen zara? Bai, gauza asko, gaur egun ondikan hitz egiten dauz, eta berak esaten duz, nibe alako gauzak pentsau edo itxen itxuan, edo nibe, hau... Eta esaten dut, ama, ezke zube autista za. Eta esaten dau, igual bai. Eta familia osatu duzue? Bai. Hor dator Patrik, Bai. eta hor dator Katrina, Hori da. Geroxeago, eta Patrikekin batera, autismoan diagnostikoa. Bai. Zurea ere bai. Bai. Zenbat urterekin, zuretzat? 34. 34 urterekin. Bai. Zer suposatu du, 34 urterekin jakiteak, zu autista zarela? Ja jakiteak, ja kriston liberazioa. Bai, badakizu ja ze pasatzen jatzun, ez? Ez dala, ez ebestxarra, ez daukazu inolako problemaik mentalki, ez daukazu enfermedadeik, badakizu ze daukazun, eta badaukizu pautak dagozela, eta danak daukala esplikazio bat. Gehixen bat hori, nire bizitza osoak esplikazioa daka behingoz. Uste dut zure inguruak ere horrela hartu zuela, ez? Esan zuen... Bai, nik esango neban baietz, bai. Aiztak esan zuen, orain badakigu ze gaitxik dezire espeziala esan, bai. Ni horrekin gelditzen nahi. Eta horrek lasaitua ematen du? Bai, niri lasaitasun asko emon zoztan, ja, badakit ze pasatzen jat, badakit, niretzako ez da etiketa bat, niretzako da nire parte bat. Ahaldundu izanak, horrek ere indar gehiago ematen dizu Patrikekin aurrera egiteko? Bai, onarte heldua naiz, jakin gabe, oin jakitzen, nikin daukat, zakit botereak dauzkat. Ja, claro, ez jakintasunan aurrera bota behar dut, eta hemen nau, hemendik aurrera, hobeto, eta ni nahi dutena da, berak ez pasatzia nik pasadoten moduan. Bera izatia nahi dut. Eta bera indarra eukitzia esateko ez niola naiz, eta punto.